ja 3 urte noi ikerlanen, baina, bueno, COVID-agatik taulan nire lehenengo elkarteguna da, orduen, esperientzia berri bat da gaur. Niretzako egun hau oso garrantzitsua da eta oso polita da, azkenen laguntzen dizu ezagutzen taldekidek, bai egunerokotasunen egoten zean taldekidek eta egunerokotasunen ezarek pertsonekin bai harremanak sendotzen, ezagutzen eta egun oso polita pasatzen denok disfrutatzen. Egin beharreko egun bat. Zati beti gaude lanean, bata besteekin eta hau da beste modu bat elkarrekin egoteko eta ezagutzeko bata beste. Elkarteguna, como el nombre lo dice, ¿no? El día en que nos juntamos todos y nos conocemos y es un día espectacular para nosotros, un día inolvidable, ¿no? Yo este año me he apuntado en la bodega y creo que la decisión de haberme apuntado en esta actividad pues es porque es un entorno en el que podemos conversar y interrelacionarnos entre varias personas y es un entorno amigable para estar hablando y conocernos. Gaur kaiaken hartuko dut parte, jarduera bezala. Ni berez nahiko txirrindularia naz eta asko biltzen naz, eta mundu guztia galdetzen nago berrez duten parte hartuko, baina nahiago dut beste zehoz egin, da jendeakin tratuan egoteko aukera hau azkenean. Ni aurten jarduera izango da, Labastidagun eta pixka ezagutu herrie, bertakoa. Hasieran paintball inbigauen, baina gero bete egin zen hori eta izango da, bai inkana. Iruditzen zaidala ekintza oso dinamikoa eta baita beste pertsona batzuk ezagutzeko eta taldeen lan egiteko eta helburu desberdina dauzkezu resoldutzeko eta oso polita izaten da. Si tengo que definir este día para mí en 3 palabras, diría que es un día inolvidable, enriquecedor y un día muy agradable para pasar juntos.